Egunon, Agustin Urte Bizkaia, Celestiar eskolako irakaslea. Eta, hemen Urritako Etxebarri plazan gaude. Eta, gabon gauean izan dela, hemengo jaiotzak txikizioak eta txikizioekin da azaldu dela. Eta ez dakizuek, ez dakit zenbateko txikizioak izan dian, aizate konpontzen egun honetan, gatzo eta gaur, ez dakit, nola dikoan gauza? Gaur konpontu dugu. Gaur egin genuen, aurrena geratu ginen irakasleak bederatzitan konpontzeko, ikasleak enteratu zian eta gaur goizean bederatzitan ikasle mordo bat eta guraso pilo bat etorri dira. Eta denen artean alteguna altxatu dugu. Zan proiektu bat ikasleak egin dutena, eta ja laugarren urtea zan jartzen genuna. Eta sorpresa hartu genuen pena bat, atzo goizean dana txikituta zegoen. Pieza asko puskatuta, barra guzi doblatuak, baina guraso eta ikasleen artean dana altxatu dute. Errazioa azkar izan dela, errazioa. Bai, atzo enteratu ziren eta badakizu gaur egun sare sozialen inguruan edo gauzak berehala zabaltzen dira eta gaur goizeko bederatzitan izugarrizko sorpresa hartu dugu ikasle pilo bat eta guraso pilo bat hemen ziala laguntzen. Eta denen artean, illa bukatu dugu, falta dira instalazio elektrikoko gauz batzuk jartzea eta berriro martxan jartzen dugu. Eta zer, konpondu ez litxikena izango da, Figurak eta esan duzue, figurak eta... Zeuden gauza batzuk automatizatuak, gauza batzuk automatizatuak, hanka zuzen batean jarriz, oilarrak soinua itezula eta olako gauza. Eta horiek ez ditugu jarriz, zegoen tren bat ere martxan jartzezana, eta hori ere kendu indeuz dana txikituta zegoen. Eta figura batzuei di falta zaizkie pieza batzuk. Gehiena berriro bere lekun dago. Eta argilare, fokoak eta entzun delen txikituta kableak eta gatu dira. Jarri behar ditugu. Eta nahiko genuke herriarentzako gauza bat denez errespetatzea. Eta berriro ez horrelako ikertatzea. Azpimarratzekoa lehen esan dezuna, jendearen erantzuna eta bere leku esan da. Izugarria izan da. Zegu pentsatze genuen 4 edo 5 irakasle elkartuko ginela hemen, baina topatu geha behatzitan zeudela ikasle pilo bat eta gurasoak ere. Eta sorpresa atsegina izan da.